Arratsaldeon ikusle zer modu, zongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilak 20 ditu, ortzeguna da, ona hemen lerroburu nagusiak. Asteartean izandako auto harrapaketaren ondotik, Iruñako udalak abiadura muga 30 km/orduan ezartzeko proposamena egin du. Altsasuko auzian oraindik ere mobilizazioekin jarraitzen dute inputatuta dauden gazteen gurasoek eta familiek. 16.000 lagunek sinatu dute Altsasukoak askatzeko manifestua. Osasun departamentua lehen mailako osasun arretan, arreta psikologikoko baliabide berriak sartzea aztertzen ari da. Babesgabe dauden 1.456 adin txikiko hartatu ditu Nafarroak. Krisia hasi zenetik erabiltzaileak 166 handitu dira. Kartxuki eta Alaiki herria eraiki lelopean apirilaren 30ean ospatuko da Baigorrin Nafarroaren eguna. Iruñeko udalak ariketa karresietan izeneko programa aurkeztu du. Jarduera fisikoa eta Iruñeko gotorleku barrutiari buruzko ezagutzak uztartzen dituena. Emakume abertzalen topaketa feministak eginen dituzte Berriozarren. Ortzegun honetako albisteekin hasteko asteartean izandako auto harrapatzearen ondotik, Iruñako udalak abiadura muga 30 km/ordutan ezartzea proposatu du. Armando Cuenca mugikortasun eta hiri ekologia zinegotziak jakinarazi duenez. Iruñeko udalak Sadar kaleko erraiak murrizteko eta abiadura muga 30 km/ordutan ezartzeko proposamena egin du. Armando Cuenca Iruñeko mugikortasun eta hiri ekologia zinegotziak jakinarazi duenez. Asteartean 65 urteko emakume bat hil zen kale horretan oinezkoentzako pasabide batean auto batek harrapatuta. Ildo horretan aparkalekuen banda bizikletentzako bidegorri bilakatzea eta eskuineko erraia aparkaleku bihurtzea proposatu du. Horren bestez, bi errei geratuko lirateke ibilgailuen joan etorrirako. Era berean kale horretako gehiegizko abiadura 30 km/h jaistea, abiadura motelarazteko gailuak jartzea eta hasiera batean behintzat radar mugikor bat instalatzea proposatu du. Armandok azpimarratu du ez duela zentzurik zabalgunean autoentzako bi errei izatea eta Sadarren 4, areago 30 km/orduko abiadura muga hiri guztien ezartzenen aldekoa dela esan du. Bestalde Iruñean gertatu diren harrapaketa guztiak oinezkoentzako zebrabideetan jaso dira eta biktimak adineko pertsonak izan dira. Azken 2 urteotan 8 lagun hil dira Iruñan ibilgailu batek harrapatuta, horietako 5 semafororik gabeko zebrabideetan eta 65 urtetik gorakoak. Heriotzarik gabeko harrapaketak berriz 156 izan ziren iaz, horietako 97 oinezkoentzako pasabideetan jaso ziren. Hau da, astero 2,8 harrapaketa izan ziren Iruñan. Eta honen arira azken harrapaketa honi erantzunez, elkarretaratzea deitu dute gaur arratsaldeko 7:00 Navarra Arenaren parean. Auto harrapatzeak direla medio 4 pertsona hil dira Nafarroan 2017an, 2 Iruñan eta beste 2 Tuteran. Hau da, ia harrapaketa bat egonda hilero latza da datua 2018an 5 pertsona hil baitziren urte osoan. Horregatik, Sadarren izandako azken harrapatzea gogoan, gaur elkarretaratze eginen du 8/80 plataformak Navarra Arenaren parean arratsaldeko 7:00. Bestalde ostiral honetan masa kritikoa gauzatuko du plataformak hiri irisgarria aldarrikatzeko. Arratsaldeko 7:00 aterako da mobilizazioa Gazteluko plazatik. Arrotxapeako gaztetxean arratsaldeko 8:00 bizikleta konpontzeko tailerra egingo dute. Eta mobilizazioekin jarraitzen dute Altsasuko auzian inputatuta dauden gazteen gurasoek eta familiek. 16.000 lagunek sinatu dute Altsasukoak askatzeko manifestua. Mobilizazioekin jarraitzen dute Altsasuko auzian inputatuta dauden gazten gurasoek eta familiek. 15ean behin egin izan dituzte elkarretaratzeak Nafarroako gizartearen esparru ezberdinekin. Oraingoan, pentsionista eta jubilatu elkarte desberdinak gonbidatu dituzte euren ahotsak ahalik eta gehien zabaltzeko. Oian Arnantz, Adur Ramirez de Alda eta Jokin Unamuno preso daude oraindik atxilotu eta 5 hilabetera. Horiek askatzeko eskatu dute Iruñean Sarasate pasealekuko Foruen monumentu aurrean eginiko elkarretaratzean.
Altsasu ez da terrorismoa lelopean elkartu dira eta eskatu Nafarroako auzitegiak emandako ebazpenari kasu egiteko eta Iruñera itzul dadila Altsasuko kasuaren instrukzioa bidegabekeria osoz terrorismo kalifikazioa kenduta. Mobilizazioan jakinarazi dute jada 16.000 baino gehiago direla auzipetuen gurasoek plazaratutako manifestua sinatu dutenak. Horrez gain, herritarrei deia egin diete apirilaren 28-tik 30-era Altsasuko asteburu kulturalean egingo dituzten ekitaldietara joatera. Bertan, herriko hainbat kultur taldeek parte hartuko dute eta proiekzioak, irakurketak, musika emanaldiak eta haurrentzako tailerrak izanen dira besteak beste. Eta aurrera jarraituko dugu albisteekin. Osasun departamentua lehen mailako osasun arretan, arreta psikologikoko baliabide berriak sartzea aztertzen ari da. Nafarroako osasun mentaleko kudeatzailetza, Iruñeko Azpilagainako eta San Jorgeko osasun zentroekin batera, lehen mailako osasun arretako kontsultetan gero eta ohikoagoak diren antsietate, depresioarin edo moderatua eta somatizazioko nahasmenduak tratatzeko baliabiderik eraginkorrena zehaztera zuzendutako estatu mailako entsegu kliniko batean parte hartzen ari da. Ikerketa horren emaitzak osasun zentroetan eta kontsultategietan laguntza psikologikoko zerbitzu berria jartzea baloratzeko oinarritzat erabili nahi dira. Psikologiaren sustapenerako eta garapen zientifiko eta profesionalerako Espainiako Federazioak sustatutako SIC-AP azterlana sortu zen lehen mailako osasun arretako sarean nahasmendu emozionalarekin edo nahasmendu mental arruntekin lotutako kontsultak gero eta gehiago izanik horiei laguntza erantzun egokia eta eraginkorra eman beharragatik. Azkeneko datuen arabera nahasmendu mentalekin lotutakoak dira dagoeneko osasun zentro eta kontsultategietan egiten diren kontsulten 49,2, horien 25,6 antsietate arazoekin lotutakoak dira, 115,8 depresioarekin eta 118,8 somatizazioekin. SIC-AP azterlanaren helburua da azterlan horren emaitzak erreferentzi izatea nahasmendu mental arruntak tratatzera bideratutako baliabideak hobetzea eta gehitzea. Nahasmendu horiek larritzat jotzen ez diren arren oso presente daude lehen mailako osasun arreta zerbitzuan. 12 autonomia erkidegotako 30 osasun zentroari da azterlanean parte hartzen eta era horretako pazientei lehen mailako arretan ematen zaien ohiko tratamenduaren alternatiba edo osagarri gisa terapia kognitiboko eta konduktualeko taldeek duten eraginkortasuna aztertzen du. Nafarroan, San Jorgeko eta Azpilagainako osasun zentrotako 10 mediku, psikologia klinikoko 4 profesional eta prestakuntzan dauden psikologiako 2 espezialista ari dira ikerkuntzan parte hartzen. Babes gabe dauden 1.456 adin txikiko hartatu ditu Nafarroak. Krisi hasi zenetik erabiltzaileak 166 handitu dira. Laguntza jasotzen dute 1.456 adingabeko daude Nafarroan, babesgabetasun egoeran daudelako. Krisi hasi zenetik 166 handitu da kopurua, eskubide sozialetarako zerbitzuak hartatzen ditu. Haur horien erdia harrera familietan edota egoitzatan dago, gainontzekoak eguneko zentruetan edota babes familiarreko zein autonomiarako programetan. Babesa 2 eratan egituratzen da, babesgabetasun egoerari aurre egitekoa eta erreforma da bideratutakoa. Lehenengoa familiarekin bizi ezin diren horientzat, bigarrena etxean geratu daitezkenentzat. 0 eta 18 urte arteko aurreta gaztei eskaintzen diete laguntza, 17 urtetik aurrera gainera egoitzatik atera daitezke, 720 euroko dirulaguntza kobratzen dute 6 hilabetez eta gero oinarrizko errenta jasotzen hasten dira. Kartxuki eta Alaiki herria eraiki lelopean ospatuko da hurrengo apirilaren 30ean Baigorrin Nafarroaren eguna. Apirilaren 30ean ospatuko dute Nafarroaren eguna Baigorrin, Kartxuki Alaiki herria eraiki lelopean. Egunezkoaz gain apirilaren 29ean, bezperan, Baigorrin musika emanaldi bat egingo dute Niko Etxarten omenez. Apirilaren 26ean mailinguru bat egingo dute Hortzaizen gizarte zibilaren rolaz gogoetatuko dute hainbat elkartetako kideek. Hona hemen atzo Iruñan egindako aurkezpena. Etorri gira gaur aurkeztera 2017ko kulturaldia. Lehenik ni hasiko naiz pixka bat elkartea aurkeztuz, laburki, eta gero egitaragoa aurkeztuko dizuegu ekitaldiz ekitaldi.
Beraz, Basaizia elkartea 1970 bukaeran sortu zen elkarte bat zen, Baigorri eskualdean. Batzen ditu Baigorri eskualdeko kide asko, 100 bat kide guti gora bera, eta belaunaldi diferenten arteko kurutza bide bat da, adin guzietako kideak batzen baititu. Basaizia elkartearen hastapeneko helburuak 3 ziren, lehena zen euskal kultura eta euskara sustatzea Baigorri eskualdean. Bigarrena egia biziaraztea eta egiari dinamika bat eskaintzea. Eta hirugarrena harremanak sortzea Euskal Herriko beste eskualde guztiekin. Kurutza bideak edo kurutzamenduak sustatzea. Lema hori edo helburu horiek urte guzian gauzatzen ditugu, antolatzen ditugun ekitaldi diferenten bidez. Saiatzen gira panorama askizabala eskaintzen ditugu kultur emanaldiak, antzerkiak, kontzertuak, nik ez dakit zinema edo proiekzioak, baina ere herriko bizian parte hartzea saiatzen gira merkatukoa behiz plantan ezagiz, bizi ekonomikoa edo sustatuz. Eta gero saiatzen gira ere herritarrak parte bilakaraztea, eztabaidak edo horako gauzak antolatuz. Gero urte guziz dugun denboraldi azkarrena da kulturaldia, Pirilean antolatzen duguna azkan 40 urtetan, kasik orain. Kulturaldia da zonbait astez iragaiten den ekitaldi segida bat, aurten 3 dira. Eta hor saiatzen gira beti urtero lema bat hautatuz, gure espiritua edo gure ideak isladatzea. Aurten hautatu dugu lema bezala kartsuki araiki egia eraiki, beraz zergatik lema hori laburki esplikatzeko gohartu gira orain gure eskualdean ditugun gauzak gehienak herritarrek eraikitakoak edo herritarren dinamikatik abiatutakoak direla. Dira, naiz eta anitztan aldarrikatzen dugun ezagupen bat goragotik etortzen dena ez da etortzen, beraz, indarrak gu haurek eginez lortu ditugun gauza batzu dira. Eta herritarren dinamika horiek nahi izan ditugu pixka bat argitaratu eta lema hori horretatik dugu hautatu. Eraz, 3 ekitaldi nagusi izanen dira kulturaldian, lehena izanen da eztabaida bat, bigarrena musikaldia, azken 3 urtetan antolatzen duguna Baigorriko egizan, eta azkena eta kulturaldia bukatzeko Nafarroaren eguna. Beraz, lehenik eztabaida aipatuko. Gure aurtengo lema egia eraiki da, eta lema horrekin aitzinean eman nahi dugu, herritarrek beren indarrekin gauzak sortzen eta eraikitzen ahal dituztela. Lema hori jada lotu dugula ere gogoeta bat eraman nahi izan dugu gizarte zibilaren implikazioari buruz. Gizarte zibila initz aipatu da azken egun hauetan, Luxon izan zen ekintzatik abiatuz gero apirilaren 8an izan den besarmatzea arte. Hor, Ipar Euskal Herriko hainbat eragilek parte hartu dute prozesu hortan, eta horietarik bat ere izan da Michel Berdunian, Basaizian hainbat urtez ibili den pertsona. Eta orduan, hortik abiatuz, pixka bat gogoetatu nahi izan dugu gizarte zibilaren implikazioaz arlo desberdinetan. Badakigu, baiak ere behiz errandu, Euskal Herrian badugu egitura herritarrek egitea, eta gobernuak eta estatuek nahi ez dutelarik, edo hasteko horren alde egiten ez dutelarik ere ez. Eta beraz, gaualdi bat gai tematika horren inguruan antolatzea erabaki dugu. Beraz, horren ari da, eta gogoeta hori sakontzeko, iniziatiba bat zuen lekukatasunak biltzea erabaki dugu, arlo desberdinetan. Problematika unen inguruan, gizarte zibilaren implikazioa arlo desberdinetan herriaren eraikuntzan nolakoa izan daiteke, zer dira herria eraikitzeko diren bideak eta zein oztopo gainditu behar dira oraindik. Horren inguruan gogoetatzeko, 4 gomita izanen ditugu, beraz Michel Berdunian bakigilea. Gure eskudagotik Angelo Irarbide dinen zauko ere bai, pixka bat arlo politikoaz gogoetatzeko, herritarrek izaiten ahal duten implikazioaz eta
eta nola hausnarketa bat ere demokrazia zuzenari buruz. Begoña Uarte dinezatzen ere bai ongietorri errefusiatuak elkartea aipatzeko. Gaur egun gai gizarteak ezagutzen duen gai sentsibiletariko bat baita. Baigurin ere errefusiatuentzat ahera izan zen momentu batez. Eta badakigu estatuek nolako erabakiak hartu dituzten gai horrekiko eta ere herritarrek zer egiten duten pixka bat errefusiatuen laguntzeko. Azken gomita, izanen dugu Dominika Amestoi, Lurzaindiatik, hor aldi honetan agroekonomikoa eta lujaren eta laborantzaren gaia aipatzeko aukera izanen da. Espekulazioaren kontra ere bai, lujen zaintzeko herritarrek berek ere duten iniziatiba bat baita. Beraz, mintzaldi hori eginen dugu Orzaizen, apirilaren 26an, 8:00. Nafarroaren egun bezperan antolatuko da musikaldia. Azken 2 urteetako formulari segidea hemen entzaio. Jakinez egintzela duela 2 urte gutarrak, joan den urtean izaiteko libre, Manes Parolaren repertorioa segituz. Aurten sinfoniko deituko da musikaldia. Niko Etxarten repertorioa segituko baita gabaldi horrentzat. Eta erran bezala aurten ere, izanen dugu sare laborategiaren parte hartzea, hemen Ertz Ganbara orkestrarekin. Hau osatua da 13 musikari gazteetaz, Gipuzkoa eta Nafarroatik etorriak. Gehienak uste dut Donostiako musiken eskolatik ateraiak. Eta hauek parte hartzen dute beraz musikaldia. Musiken arrendamenduak eginak izan direlarik Juantxo Zeberio eta Jagoba Astiazaran, bi kompositore gazten gandik. Haiekin batera arituko dira biztan da Baigorri espaldeko artista desberdinak ere bai. Ala nola Irea Izpak, Sendarineko Izpak, Asteazkenekoak edo Amaia Hiuzpeiruz. Aurten berritasuna ere izanen dugu Jazzin College, hori da Baxe Nafarroako eskola desberdinetako aur kantariak izanen ditugu, Deniz Olagarrai eta Manolo Ezpeleten zuzendaritzapean. Haiek onartu baitute gure gomita, justu bi kantu emaiteko berantago emanen dituzten kontzertuak aitzin. Justu zehazten bada aurre salmenta asia dela basaizia.com webgunean. Eta hau musikalia pastuko dela beraz 29an, larun batez, gaueko 9:00 Eliza. Kulturaldia bukatzeko, urtero bezala beste handi bat antolatzen dugu, Nafarroaren eguna, gure elkartearen erakusleioa dena, jende gehienek ezagutzen dutena. Hau iraganen da apirilaren 30an, egun guzian. Piskat esplikatzeko zer Nafarroaren eguna. Nafarroaren eguna da Basaiziaren helburuaren erakusteko egun handi bat. Egun horretan nahi dugun aukera eman Euskal Herri guztiko jendei elgar ezagutzeko, beste egiteko elgarrekin, hola sortzen direlako emanak, gehienetan. Eta ere erakutsi urte guztian lantzen ditugun eman horiek gure programan. Batez ere etorrarazten ditugun talde edo musika taldeen bitartez, saiatzen gira, beraz, gure azken 20 urtetan lotu ditugun emanak plazaratzea. Goizetik programa aipatzeko pixka bat izanen da urtero bezala desfile bat, musikari, dantzari, txaranga eta joaldunekin. Ondotik Hibazkaria izanen da, ikastolaren eskutik. Eta aurten indar berezi bat egin dugu plazako giroa azkartzeko, eskaintza initzagoa proposatzeko jendeari.
belaunaldi guzientzat leku atsegina izan dadin, izanen da aurrentzat txoko bat irien lagunak antolaturik. Gero musika estiloetan ere saiatu gira lantzen belaunaldi guzien gustuko zen programa bat. Izanen dira gaztendako diren taldeak, untza taldea adibidez orain nahiko famatua dena aipatzeko, besteak beste, eta ere Niko Etxar, beste belaunaldi batzuentzat idolo bat izan den kantari bat izanen dugu gure artean. Aurten beste zerbait azpimarratzekoa, nahi izan dugu ere piskat landu eraso sexisten problematika eta beraz protokolo bat plantan ezagri, horako zerbait gertatzen balitz, behar den reakzioa izaiteko, elkartearentzat gauza importanta delako. Eta aurten, piskat klasika ipatuko du, Tafaia hiriarekin ahemanetan sortu gira eta egun hortan leku berezi bat eman nahi izan dugu aheman hori. Eta Iruñako udalak ariketak harresietan izeneko programa aurkeztu du. Jarduera fisikoa eta Iruñeko gotorleku barrutiari buruzko ezagutzak uztartzen dituen programa. Iruñeko udalak ariketak harresietan izeneko programa aurkeztu du. Jarduera fisikoa eta hiriari eta gotorleku barrutiari buruzko ezagutza kulturalak uztartzen dituen programa alegia. Saioetan erritmo azkarren ibili eta ariketa fisikoa egingo da ordu eta erdiz. Ibilaldiak hiriko hainbat parketatik abiatuko dira eta gotorlekuetatik igaroko dira zeinbat tartetan. Une horiek baliatuko dira hain zuzen ere historian zehar harresiek izan duten garrantziari buruzko informazio emateko eta haien jatorri eta transzendentzia ezagutzeko. Kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kiroleko zinegotzi ordezkari Maider Belokik eta alor horretako zuzendari Maitena Muruzabalek aurkeztu dute apirilaren 26an asteazkenarekin abiatuko den programa hau. Ariketak harresietan bitxandatan gauzatuko da. Bata uda baino lehen eta bestea ondoren, astean 2 egunetan, asteazken arratsaldetan eta larunbat goizetan. Lehenengo txanda apirilaren 26tik ekainaren 30 egingo da, eta bigarrena irailaren 6tik urriaren 29ra. Saioen ordutegia honako hau izango da. Asteazkenetan 7ak eta 4dentatik 9 laurden gutxitara, eta larunbatetan goizeko 9:30 11:00. Izen emateko 010ra deitu behar da, edo 94820 zenbakira. Gehienez ere 40 lagunek parte hartu ahal izango dute saio bakoitzean eta lekuak izen ematearen ordenaren arabera beteko dira. Programa hori buruzko informazio gehiago nahi izanez gero, Jo Urdi SL enpresara irubebikoitza.urdigim.com webgunean edo 948 033 telefonoan. Ariketak harresietan programa kudeatzen baitu enpresa honek. Eta gaurko albisteekin bukatzeko Berriozarren emakume abertzaleen topaketa feministak eginen dituzte. Indar bat garaku lelopean eginen ditu jardunaldiak Euskal Herriko Bilgune Feministak maiatzaren 6an boteretze feministaren inguruan eztabaidatzeko xedez. Euskal Herriko Bilgune Feministaren 15. urteurrenaren harira emakume abertzaleen 7. topaketa feministak antolatu dituzte boteretzearen inguruan ariko dira. Goizeko 9ak eta 4 inguruan izanen da izen ematea eta ondotik emanen zaio hasiera ekitaldiari. Indar bat garagu trantsizioan boteretuz goaz hitz anitzeko mai inguruarekin. Ondoren bazkaria izanen da eta bazkalondoan tailerrak, proiekzioak, mai inguruak eta hainbat gauzak gehiago izango dira. Arratsaldeko 7etan kale okupazio eta mailera ekitaldia izanen da eta gauez musika jaialdi feminista. Euskal Herriko Bilgune Feministak webgunea atondu du propio topaketei begira. Goazen orain eguneko albisteen errepasoa egitera. Asteartean izandako autoharrapaketaren ondotik Iruñako udalak abiadura muga 30 km/orduan ezartzeko proposamena egin du. Altsasuko auzian oraindik ere mobilizazioekin jarraitzen dute inputatuta dauden gazteen gurasoek eta familiek. 16.000 lagunek sinatu dute Altsasukoak askatzeko manifestua. Osasun departamentua lehen mailako osasun arretan, arreta psikologikoko baliabide berriak sartzea aztertzen ari da. Babes gabe dauden 1.456 adin txikiko hartatu ditu Nafarroak, krisi hasi zenetik erabiltzaileak 166 handitu dira.
Kartxuki eta Alaiki herria eraiki lelopean apirilaren 30 ospatuko da Baigorrin Nafarroaren eguna. Iruñeko udalak ariketa karresietan izeneko programa aurkeztu du, jarduera fisikoa eta Iruñeko gotorleku barrutiari buruzko ezagutzak uztartzen dituena. Emakume abertzalen topaketa feministak eginen dituzte Berriozarren. Eta bertzerik ez gure aldetik, mila esker zuen arretagatik eta urtzegun ona izan. Bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.